batasuna da gure nortasuna. Gure pertsonen, marken eta herrialden arteko lankidetza da. Izan ere, batuta egotea guztiok batera joatea da, helburu bereran zarraun egitea, helmuga berbera bilatzea. Batu, elkartu, bildu, bategin, nahastu. Gure esperientzia elkartzea da. Gure marka profesionalak indartzeko, gure fabrikazio lantegietatik eta filial komertzialetatik mundu osoan estaldura emanez. Ezagutza biltzea da. Ekipamendua berritu, diseinatu eta fabrikatuta. Food service, garbiketa eta hotza negozioak sustatzeko. Gure ingurunearekin bat egitea da. Etorkizun jasangarriagoa sortzeko. Etorkizun berdinzaleagoa, koherentiagoa eta etikoagoa, gure nortasun kooperatiboari leialak izanik. Nahastea da. Gure bezeroekin nahastea haien sukaldeetan, kafetegietan, hoteletan, garbitegietan, egoitzetan edo ospitaleetan, haiek aurrera egin dezaten, baina baita guk ere. Nahasketa on batek, batasunik onena, talderik onena egiten duelako. Onera Group, United for Professional Progress.